Eta orain, errenteriaren txanda da. Lehen zigilua jasoko du, eta horrela eloge udalen zerrenda handitu egingo du. Aizpea Otegi alkateak jasoko du saria, zorionak alkate, eta Irune Berasaluze diputatuak emango dio zigilua. Bueno, egunon guztioi, eta lehenik eta behin, eskerrik asko esatea gaurkoa bezalako egunak pozgarriak direla, ezta? Azkenean, normalean gure egunerokoan gehiago fijatzen gara akatsetan eta hobetzeko dauzkagun aspektuetan, eta batzuetan ahaztu egiten zaigu, ondo egindakoa balioan jartzea eta gaur bezalako egunak egia esan oso pozgarriak dira. Edozein kasutan, nik ere nabarmendu nahi dut dagoeneko sarri esan dan kontu bat, eta da, hau ez dala helmuga, elogek gaur egiten digun aitortza hau ez dala inola ere helmuga, baizik eta, egiten ari garen bidearen parte dala, ezta? Eta bihartik aurrera ere jarraitu beharko dugula, orain arte lan egin dugun norabidean sakontzen, eta etengabeko hobekuntzan murgilduta jarraitu beharko dugula. Baina edozein kasutan hori, esandakoa, ibilbideak edo bideak eskatzen ditu geldialdiak, eta guretzako eloge hori izan da geldialdi bat, egin dugunaz gogoeta egiteko eta balioan jartzeko geldialdia izan da, eta baita ere etorkizuneko helburu berriak finkatzeko geldialdia. Ezinbestekoa bideak, ezinbestean eskatzen ditulako geldialdiak, eta zentzu horretan oso baliagarria izan zaigu, eta baliagarria izan zaigu elogek eskaini digun geldialdirako parada hau ere, elogek berak edo prozesuak berak eskaintzen dituen elementuengatik, alde batetik, parametro estandarizatuetan gure burua ebaluatu alizatea, parametro konparatiboetan baita ere gure burua ebaluatu alizatea, baina baita ere elogek eskaintzen digu ikas komunitate bat. Eskaintzen digu eszenario edo eszenategi partekatu bat, zeinetan beste udalerriengatik ere ikasi dezakegun. Eta egia esan uste dut hori ere oso importantea dela, sarri asko gehiegitan behar bada oso gure burua oso gure udaletara sartuta dugulako, eta garrantzitsua delako baita elkarrengandik ikastea eta elkarrengana jotzea. Beraz, eskerrak eloge bidea egitea albidetu diguten Eudeli eta Europako Kontseiluari, eta eskerrak baita bereziki gure bikaintasun hori gaur aitortzen zaiguna herritarrengana iristarazten duten langilei, eta hemen Errenteriako udaleko bi langile daude, Ainhoa Esnaola idazkaria eta Igaraitz San Sebastian herritarren arreta zerbitzuko koordinatzailea, eta beraiei eskerrak emanez, udal langile guztiei eskerrak eman nahi dizkiet, gure bikaintasuna herritarrei iristarazteagatik. Eta nire aldetik, besterik ez, gainontzeko udalei ere zorionak, noski, y termino reiterando la importancia del camino, de seguir ahondando en la excelencia, porque es lo que espera la ciudadanía de los ayuntamientos, y tenemos que seguir siendo instituciones fuertes, seguras y generadoras de confianza para la ciudadanía. Eskerrik asko.